Izaketa. Igania. Zertan zabide? Igania. Betio zela, ara eta nea, bertxoka eta bertxoka. Eta de hecho, egunkarian zerbait idazten hasi nuen. Ba, ikusi nia. Baina gutxi ez da. Zerbait hola txiki txiki ja. Bai, ba, handu lertxundi parte zartu da, eta oso zei. Eta de hecho, bai, telebistako programa berria martxo txapelketan inguruko aipamena egiten da. Ondo, ondo, ondo. Eta bestena lanik edo egiten handu. Basarri, iritsi da berriz txapelketa nausiko finala. Bueno, zuk, ezaguna duzu hori, lehen txapelduna zu izan zinen da. Geroztik eten luzea egon da, baina berriro ere aliatu zaigu. Baina, ara, nahi duten esango dute, baina aurtengo txapelketa zarra da. Hai, eta gainera, gaur egungo bertsolariek ez dute, saioaren ondorengo aluzatzen. Ni magina bat aldiz, joana naiz, kaskarreko minekin saio batea. Baita finalea ere, zera raio. Goatze alde zuzuk, zue finalura. Sekulako ikera eta bildorra eta izua era Manuela. Kristauri getzan nireño kondizio txarra guetan jungo. Joiz. Nio, formalagoa zinela uste nu. Lehen ez dakit nolagoa izango zian gauzak, baina gaur egun, bertxotan baino, beste gauza askotan gehiago egiten diago. Telebista dala, prentxa dala, elkartea bera ere. Bueno, zuk ere ezagutuko zenuen hori. Amaik erregu egin diat eta erainera beti atzeti da bizkit. Prozaz, izlauz, egin nezake zerbait. Politia, nire ustez, astirik hartu ezkio baina, ez. Eta eguneroko egin beharrak, ez du nabikite, ni ez naiz iristen. Ni ere larri. Aio, Doni! Aio! Aio! Ikusten du, hori ere gaztea, gimnasioko motxilarekin, bertxotan jardun beharrean, hola, nola ba, gero, hemen behar dukan adek, puro bat eskuan eta akabo. Kirolak eta historiak. Euskera maite irten zaitea orain zauden katepetik gazte maiteok bazetozteta pozartutzen dut gogotik.